Kaixo, Unai Zamorano naiz, eta barkonetan luzaketak egingo ditugu. Bai, prest gaude, iru, bi, bat, mugitu etxean. Oso ondo, bueno, gau, luzaketak egin hasiko gara. Lehenik eta behin, kuadrizepsan estiratuko ditugu, bai? Ben, 20 segundo, gutxi gora bera, bai? Alde bakoitza, muskulo bakoitza. Ben, guazen poliki-poliki, posizioetan jarri, gorputza, atzeraka, bai? Oroitu, arnasa garrantzitsua, hartu, bota. Oso, ondo ikusten dugu bezala, hemen estiratzen da pila-pila bat, bai? Kuadrizeps muskuloa. Oso, ondo, aguanta pixka gehiago. Bale, oso, ondo, aldaketa. Baina beste hanka, berdin-berdin, bai? Eta gorputza atzera. Luzaketa hauek egiten dituzute egunero, bai etxean, bai, ariketa fisiko bat egin aurretik, eta gero, bai? Nahi dezuten bezala. Baina, bazen pixka bat gehiago, oroitu garnasa, lasera sain, nahi dezute beriak itxi, bai? Kontzentratu. Zartzera... Bale, eta listo. Oso ondo. Bega, femoraren txanda, bai? Poliki-poliki, aurrean kajungo geha, bai? Arnasa hartu, eta botazen dugu bitartean. Aurreaka... Eta nien mantendu... Arnasa hartu... Bota... Ondo estiratu, bai, aurreraka, enborra. Belaunak, bai, belaunak, hemen ez. Itxekita, lurean itxekita, bai, eta poliki-poliki, aurreraka. Bera, bale, oso ondo, bale. Hankak ireko ditu gorein honetan, bai, hankak ireki. Eta alde batera jungo geha, bai? Ben, arnasa hartu. Eta alde batera. Ezin bali maizute asko ireki, lasai. Ba hemen, nire ez nahez oso fleksibilea, bale? Asik hemen, alde zutena. Pixka bat tiratzea, hori bai, bale? Ben, hau segundo. Bale... Oazen besta bera. Oroitu beti arnasa, bai? Artu... Bota, kontzentrazioa... Bale... Oso ondo... Eta orain beraka, bai, berenuz. Pixka gila gureki, eta guazen beraka. Baina, femora horiek, estiratuko ditugu. Ondo, ondo. Oroitu arnasa, hartu, bota, bai? Oso ondo, bale? Ba, abdutureak, bai? Abdutureak. Tximeleta, bai? Posizioan jarriko behar. Nik tximeleta ditzen diote, bai? Eta hemen txe, bi eskuak belaun gainean, eta poliki-poliki beraka tiratzen joan. Poliki-poliki. Arnasa hartu, bota... Ben, aguazen hor, mantendu hor... Iru, bi, bat, bale. Oso ondo, berdina, bai, berdin-berdina, baina orain etzan da, bai? Etzatzen gara, eta berdin-berdin. Ben,
guazen hemen, arna sartu, bota, konzentratu, begiak itxi, bera, eskua gainean, bai, eta bera, eta poliki-poliki, bale, oso ondo. Bale, ba, abduktorekin jarraitzen dugu, bai, azkeneko ariketa. Hanka aurrean, bestea tolestuta, bai, korputza atzera, bai, eta hanka aurrera, pixka zaila da, bai, hanka aurrera eta korputza atzera. Bai, hemen notatuko dugu, bai, abduktorea estiratzen ariko behala. Ben, oazen hemen, bai, bestela aldaka eskuekin kontu, bai, eta aurrera sartu, eta horretatuko dugu nola tira egiten duen. Belagunen banka hau aurreraka, bai, aldaka barruraka eta gorputza atzera. Bain, gabale, oso ondo, aldaketa, bai? Berdin-berdin, hanka aurrera, bai? Aldaka barruraka eta gu atzera, eta hor respiratzen da. Ja, gora jugu geha, bai? Horrengo netan, enborra, bai? Alde batera, bai? Eta guazen aldatzen, alde batera, bestera. Be, guazen hor, oblikuo guzti hau, bai? Alde guzti hau, estiratzeko. Bizkarraren zati bat ere bai, bai? Abdominalak, lumbarrak, bai, zati guzti hau. Eta, guazen pixkat. Eta horretu, arnasa, bale? Garrantzitsua, nik begiak izten ditut. Komodo goteko edo gehiago konzentratzeko. Bai? Bera, guazen. Alde bakoitzeko azkena. Guazen hemen, aurreraka, bai, bizkarra gongo sartu, burua beruntz, bai, eta esekin, tira. Pektorlak uzkurtu, bai, bizkarra ireki, eta guazen hor. Venga, bale, berdina. Goraka horren, oazen egin, oazen goraka, bai? Estiratzen dugu, bai? Enborra, sorbalda, bizkarra, bai? Ben, oazen hor, ez den nahi, bai, hemen jartzea. Hemen ez, zuzen, atzera ez, gora, eta bizkarra zuzen. Bale, oso ondo. Eta gertzen zaiguna, atzeraka, bai? Bularra atera, bai? Eta besoa, atzera. Hemendik, atzera, bai? Ben, oazen. Bularra atera. Ben, aguantatu hor, arnasa. Bale, oso ondo, bale, orain honetan, bai, hause, egingo dugu, alde batera, bai, estiratzeko, bai, sorbalda, atzeko sorbalda, bizkarra, dorsal pixkatere, bai, hemen dit, raixa, bai,
Alde batera. Venga, guazen hor. Eta horretu. Arnasa, hartu, bota. Tarik eta hauek egitea dut zuten etxean, bai? Egunero, atxikita fisikoa egin baino lehen, egin eta gero, bai? Bena, bale... Aldaketa. Guazen besta leruntz. Be, guazen poliki poliki. Bale, oso ondo. Horra odela, bizepsak estiratuko ditugu, bai? Besaure guztia eta bizepsa. Aurreraka, tira eginez, bai? Aurreraka, eskua, eta tira eginez. Beno, amitu, beti, konzentrazioa, arnasa, begiren ebalin bai dituzute itxi, nik izte ditut. Bale, aldaketa, beste eskua, eta beste saurrea, uff, metira egiten duia, eh? Uai. Horretu arnasa garrantzitsua, eh? Konzentrazioa ere bai. Hale, oso ondo, tricepsa estiratuko dugu, bai? Tricepsa atzeko aldea, bai? Eta? Eta hemen. Bai? Hemen. Be, joazen hemen. Horretu arnasa hartu, bota. Oso ondo. Bale. Beste eskua. Joazen hemen. Berdin, berdin. Bai? Sokolatu, eta atzera. Be, guazen hemen. Ukondotik, tira, bai? Atzeak. Venga, bo segundo. Bale, ba. Oso ondo. Baleta bukatzeko lepoa, bai? Mozten hemen dute batera. Horretu arnasa hartu, bota, konzentrazioa. Nahi balin bai zute berriak itxi, darik eta luzak eta duek egitean dut zute etxean, nahi zuten denboretan. Oso ondo, aldaketa, bestaldera, poliki poliki, bai? Bale. Ondo. Bale, orain ez den nahi ez bera, ez alde batera. Erdia gutxi gora bera, bai? Honea, ez da hau, eta ez da hau, bai? Alde batera pixkat, bai? Zerbika bat, bai? Estiratzeko. Ez hemen alde batera. Pixkat beraka. Beraka guazen hor. Sensazio ezberdina da, bai? Sensazio ezberdina da. Hemen estiratzen dagoenean, bai? Gehiago lepoa eta iristen da, bai? Ia bizkarrera nio, bai? Ia trapezioa nio iristen da. Hemen, bai? Lepoa estiratzen dago. Ben, aldaketa. Berdin, berdin, pixka gera. Bai, hemen tiratzen da. Hemen, somatzen dut. Bale, eta bainkia bai. O, beraka.
iru, bi, bat, eta listo. Oso ondo, bueno, ba, hau izan da guztia, bai, luzale eta hon batzuk egin ditugu, eta gara zute, egunero egiten entzute etxean, ariketa fisiko bat egin horretik, eta gero, nahi zuten bezala, bai, ohera sartu baino lehen oso gomendagarria da, nik egite ditut batzuta, horretzen izanean, bale? Bueno, ba, proietu, mugitu etxean, eta animo!